Nafarra osoko hainbat eremutatik eta bidetatik gatozen herritarra gara. Euskaraz, bizi nahi dugunok. Hamaika dira aurrean ditugun trabak. Euskara ikastea, ez da guztion eskura dagoen zerbait. Kulturaren ozeanoan, tanta txiki bat da euskaraz ekoitzi eta zabaltzen dena. Administrazioan, zerbitzuak euskaraz jasotzea ez da erraza izaten. Eta hiztun moduan eskubide desberdinak ditugu Nafarroan. Gure posta kodeak definitzen ditu geure hizkuntza eskubideak. Atzerriko hizkuntzen azpitik puntuatzen da euskara 100 lanpostutan. Paisaia linguistiko elebiduna izateak maiz esfortzu borroka eta lan handia eskatzen du. Euskara historia luzea duen hizkuntza da. Baina batez ere etorkizun oparoa edukiko duena. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Ardura politikoak exigitzeko garaia da. Ez bazterketa betikotzeko garaia. Ez dugu bigarren mailako herritar izan nahi. Eskubide guztiak herritar orori bermatuak izan daitezen nahi dugu. Fikziozko mugari gabe. Euskarari bere lekua eta prestigioa emateko eskatzen dugu. Dagokiona. Izan ere, euskarak hizunak behar ditu eta hiztunok eskubideak. Gorde ekainaren 10. Iruñan herri mobilizazio historikoa egingo baitugu. Ezinbestekoa zarete bide honetan.